Mugikortasuna aldatzen ari da mundu osoan. Gaur, gasolina eta diesela ez dira etorkizunerako bermea. Hiri askotan zigortu egiten dituzte errekuntza motorrak, eta autogintzaren marka handiek jauzi bat eman dute beren ibilgailuen efizientzian. Motor hibridoak edo erabat elektrikoak oraingo eta etorkizuneko apustua dira dagoeneko. Eta gure lurraldearen etorkizunean pentsatuz, Gipuzkoako Foru Aldundiak Mobil Zentroa jarri du martxan. Etorkizuna eraikiz proiektuaren esparruan, mugikortasun jasangarri eta adimendu berria bultzatuko du. Enpresa sare berria sortuko du, lehendik zegoena eraldatuko du, eta talentua eta inbertsioak erakarriko ditu. Mobil, espazio fisiko gisa, prest dago mugikortasun jasangarri eta adimendun berriaren arloko ezagutza eta ikerketa sorkuntzari erantzuteko, eta baita enpresen esperimentazioari erantzuteko ere, haien produktuak eta zerbitzuak testatu, ziurtatu eta homologatzeko, eta IGG gaitasuna indartzeko. Azken batean, Mobil espezializazioan, bikaintasunean eta erreferentziazko enpresen, ikerketari eta ezagutzari lotutako erakundeen eta lurraldeko erakunde publikoen arteko lankidetzan oinarritutako estrategia partekatuaren katalizatzailea izango da. Lurralde txiki bat gara, baina iniziatiba handikoak gara, eta proiektu hau sustatzeko beharrezkoak diren elementu guztiak ditugu. Urrats bat harago joatea eta mugikortasun jasangarriaren nazioarteko erreferente bihurtzea. Mobil, Gipuzkoaren etorkizuna eraikitzeko ardatz estrategikoa da gaur egun. Funtsezko pieza da hazkunde ekonomikoa eragiteko, enplegua sortzeko eta Gipuzkoarren ongizatea eta bizi kalitatea hobetzeko. Mobil.